txontxongiloak egingo ditugu. Hemen gure artean ditugun lagun eder hauek. Bueno, eta zer ikusten dugu hemen? Zer ageri dira? Izki ezberdinez, zer irakurri dezakegu? O, E, A. A. Ui, oea? Baina zerbait falta du, ezta? Ez dago ondo. Hitza izateko H-a falta du ikusi? Non daukagu atxea? Hemen txorain bai. Orain bai, oea. Gauero horren beste gustatzen zaiguna, deskantzatzera joaten garen, oez zoragarri horretan. Bai, A lokartuta zegoela, A izkia lokartuta zegoela behar zuena, hoxe, oea. Hori da. Bueno, gaurkoan, esan bezala, egingo ditugu izki txontxongiloak. Eta izki txontxongilo hauen bitartez, hitzak asmatuko ditugu, baita ere. Ze, hitz bat asmatzeko, edo hitzak, izki ezberdinez osatuak baitaude. Bai? Ara, taldearen garrantzia, ez da, izki soilu batek ezin duena, izki talde batek egin dezake. Hori da, talde lana egingo dugu gaurkoan. Taldean osatuko ditugu hitzak. Bueno, baina horretarako, lehenik eta behin, alfabetoa nola den jakin beharko dugu, ezta? Bai. Gogoratzen ari zarete zuek nola den alfabetoa. Baldakizue nola den alfabetoa. Bueno, errepasatuko dugu, elkarrekin. Bai. A, B, C, D, E, F, G, H, J, ai? Eta hi falta zait, egia da. I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P, Q, R, S, T, U, V bikoitza, Ixa, Y-koa, eta azkena zein da? Z. Zeta, asko gustatzen zaigu guri zeta. Eta baditugu lagun batzuk zetaz eginikoak, ez da? Adibidez, Z izkiak sor dezake zezena hitza, hori da. Zein gehiago? Zoroa. Zoroa. Eta, horrela, haserre gaudenean eta nola jartzen gara? Zakarra, bai, zakar jartzen gara sarre gaudenean. Hori da, ikusten duzu beraz, hitzak izki ezberdinez osatuta daudela. Horregatik da hain garrantzitsua gure alfabetoa ongi jakitea, hitz horiek sortzeko. Eta badakizu zer? Zer? Ak, lehen, gauzatxo bat egiten zuen lo zegoenean zetarekin ere sor daiteken hitz eder bat. Bai? Bai, badakizu zer, June? Ea ba? Zeta batek osatu ezin duena, baina zeta askok osatu dezaketena. Eta zer izango da? Zurrunga luze bat pentsa. Bai, guri ari asko gustatzen zaio, loti xamarra da eta beti ibiltzen da zurrunka eginez, Oea egin diogu izki ezberdinez eta orain bere zurrunga luze egin dugu ikusten duzue. Taldean, gauza zoragarri egin daitezken. Bai, egia da. Bueno, eta gaurkoan ikusi dugu zer egingo dugun, baina jakin nahi duzue nola egin ditugun txontxongilo hauek? Horrela mugitzen diren txontxongilo hauek? Bueno, basiko gara, ikusiko dugu. Zein material behar dugun, nola erabili behar dugun, material hori. Bueno, momentuz hori hor bertan utziko dugu. Hementxe, primera. Bueno, hasteko behar dugun materiala, seguru gaude ezagutuko dutela. Behin baino gehiagotan, beste eskulanen bat edo egiteko erabiliko zenuten. Eta honen izena da, goma eba. Aha, alako xafla mugikor batzuk dira, bai? Hori da. Xafla hauek erabiliko ditugu gure hitzak edo izkiak sortzeko. Ondo. Eta horengoan ze izki sortuko dugu? Esantzazuzuk, memoriz alfabetoa eta nik stop esaten dudanean, hoixe bera. Bale, astera noa, Venga. 1, 2 eta 3. Ja, stop. Egingo dugu orduan. Egingo dugu hori da, ni ados nago baita ere.
Bueno, ba hau egiteko lehenik eta behin, xaflaren gainean, ba errotulki batekin, edo lapitzarekin, edo eskuartean duzuen edo zerrekin, marraztu egin beharko dugu. Ba esate baterako, ba U bat egingo dugu horrela beraino, eta gero igoko da berriro, honaino, bai, eta hemen erdikaldean, hain zabalez dugu nahi, pixka bat motzagoa, eta jaitsiko dugu. Horrela, forma emanez pixkanaka. Oso ondo. Eta hemen, aprobetxatuko dugu alde hau eta gauza bera egingo dugu, jaitsiko dugu hemen. Xaflaren zabalera osoa erabiltzen baduzu edo xafla tamaina berekoa baldin badira, izkiak tamaina berekoak aterako zaizkizu, gutxi gora bera, ezta? Hori da. Bai, baina batzutan ere interesgarria izaten da desberdinak izatea, ez dute zertan izan denak iguala. Inoiz hitz egin dugu ezberdintasunaren aberastasunaz, hori da. Hori da. Bueno, U bat marraztu ondoren, moztu egin beharko dugu. Bai, dagoeneko guk hemen alare aurreratu ditugu lanak, ez egu etxeko lan guztiak egin detortzen gara, normalean, ez dala. Bueno, hemen daukagu U bat, U forma duna. Ondoren, zer egin beharko dugu, jun beharko gara, material hau ikusteko, pixka bat nun jarri behar dizkiogun. Agatxoak, ze gaurkoan ere gure txontxongiloak, agaren bitartez mugituko ditugu. Gogoratzen zarete aurreko egunean nola hitz egin genuen agai buruz. Baita ere erabili genituelako gure itzal txontxongiloak egin genituenean agak jarri genizkien. Egia da. Orduan, guk kasu honetan plastikozko horrelako makiltxo batzuk erabiliko ditugu. Baina ez bali madituzu topatzen, makilezkoak ere erabili ditzakezu, hauek erosoagoak edo asko zerrexagoak dira topatzen. Bai, orduan, aurrekoan esan genuen gauza bera egin behar duzu, Zelo zati bat hartu, papel zeloarekin egiten dugu guk normalean, bai. Zelo zati bat hartzen duzu, eta ikusi genuen bezala, hemen goikaldean jarriko dugu horrela itxatxita, eta tolestuko dugu onuntzaino. Baina goikaldean pixka bat horrela, istutu gabe edo utzi gabe, bai? Libre geratu behar du. Aurrekoan itzal txontxongiloa zirenez, zelo transparentea erabili genuen, baina gaurkoan ez da behar, ez duelako, bai? Beharrik. Eta gero, begiratu behar duguna da, gure izkia nolakoa izatea nahi dugun. Nahi dugun izatea, agian saltoka ibiliko da, egun guztian, bai? Eta mugituko zaio alde bat edo bestea, edo agian izango da beldurtiargoa eta dardarka egongo da, bai? Edo zer beste hotzen zaizu, nolakoa izan daiteke? Asarretu bat! Danga, saltoka sendo ibiliko dena, bai, asarre bizian! Hori da. Bueno, zuek erabaki behar duzuen nolakoa nahi duzuen izatea, zuen txontxongiloa. Segunda, nun jartzen duzuen mugimendu ezberdinagoa izango da, beraz, ez da berdina agak hemen jartzea, edo hemen behan da ikusi, halako beste mugimendu, beste espresio bat izatea, beraz, hori garrantzitsua da. Hori da. Bueno, guk gaurkoan, bat goikaldean eta bestea bekaldean jarriko dugu. Bi leku hauetan. Hori da, lehentxeago, pixka bat jarri ditugu hor markatuta. Oso ondo. Zer egin behar dugu? Gauza bera, lehenagotik prestatu daukagun agatxo hau, jarriko dugu, jarri nahi dugun tokian horrela, tolestuko dugu, bai. Eta zeloarekin pegatuko dugu. Gaine, horrela, bai. Oso ondo. Soberan dagoena, moztu eta kitxo ez da ezer gertatzen. Ez ikusteko bestaldetik. Karo, agak modu honean ikusi. Mugimendu guztia egingo du noski. Hori da. Mugitzerako orduan, txontxongiloan manipulatzerako orduan, txontxongilolariarentzat erosoagoa izan dadin. Eta bestearekin zer egingo dugu, gauza bera. Eta gainera, zelo papel hau hain erresa denez erabiltzeko, eskuarekin moztu dezakegu, pentsa. Ez ditugu behar gure iziak ere. Zer, ez da, June. Ikustezagun, nola gertu den. Erditzen zaio, Erdimozkor da bilua, ikusi, traketx bat egingo dugu beraz. Horrela biliko da, mugimendu honekin. Bai, ikusten duzu beraz, segun eta non jartzen diogun, gure izkiak, bai, izango duela mugimendu bat edo beste bat. Beraz, hasiera batean probatu ezazue ea non nahi duzuen jartzea, eta ez bazaizue gustatzen, gero aldatu dezakezue. Baina gure, olatua bezala ibiliko da. Igerilari ematen du. Bai, badirudi bai, ez da.
Bueno, eta ondoren zer egin beharko dugu, pixka bat ja, bere identitatea edo pixka bat eman beharko diogu, ez? Nolakoa izango den. Zer nolako itxura duen, oski? Ze begi izango dituen. Gure egalaria, igerilaria, ze gehiago, erdi mozkortia, ez dakit, ateratzen zaiguna, traketxa. Izan daiteke berak nahi duen bezalako edo, ikusiko dugu, ea zer adierazten digun gure izki honek bukaeran, bai? Bueno, horretarako ikusten duzuen bezala hemen mahai gainean jarri ditugun beste elementu hauek gehituko dizkiegu, bai? Zer egin dugu hau prestatzeko? Aurretiaz, marraztea eta nola gustatzen zaigun, hor aritu gara, espainak egin ditugu, begiak marraztu ditugu, baita ere, baita sudurra ere, ez dala? Eta gero moztu, ez da? Bai. Karo, gainkalde honetan marraztea ez da bat ere erreza osake hobe duzue, papertxo batean egitea guk egin bezala. Horrela, koloreak ere horrela biziagoak izango dira. Bueno, eta ondoren zer egin beharko dugu? Kola eman beharko diegu gure elementuei, ez dala? Bueno, adibidez begi bat itxatxiko dugu. Nun jarriko diogu begia, gure txontxongilloari, Karmele? Mengo ikaldean agian? Hortxe asko gustatzen zain niri. Karo, edozein lekutan izan daiteke ikusi duzu izki guztiek aurpegia leku ezberdin batean zeukatela. Lagunduko didazu itxasten? Bai, lagunduko dizut. Jontzaitezu bitartean sudurra itxasten. Oso ondo. Esate baterako, Aizu. hemen, bi begiak. Eta eskua jarri ezazkiokegu ere bai, ez? Egia da, eskuekin gaina divertigarri geldituko da, apaina geldituko da. Zer gauza jarri ezaiokegu? Bueno, begira, eskuak egiteko, baita ere, gauza bera egin dugu. Ui, eskua beso eta guzti, pentsa. Begira ze polita jarriko. Ikusi june. Oi ama, zein ederra ari den gelditzen, ez da? Neska itxura du. Bai. Izen bat ere pentsatu beharko diogu. Bueno, uizkia deituko diogu. Uizkia? Izenako du, gure txontxongillo, gaurko txontxongilloak. Bai. Bueno, ikusten duzuen bezala orduan, besoak egiteko kartulina bat hartu dugu, ez da? Kolore bateko kartulina hartu dugu. Ikusi, zeinen ederra. Gero forma eman diogu, bai, eman diogu eskua eta besoaren forma, zuek agian eskuak soilik egin nahi dituzue, orduan eskuak moztu, edo marraztu lehenengo, gero moztu, eta hemen txeitxatxi. Guk gaurkoan eskuak eta besoak egin dizkiogu. Eta zer gehiago? Hankak. Hankak ere jarri dizkiogu, Eta hemen txakartzen bat dizkiogu, traketxa denez ikusi. Hankaz gora dagoela, Bai, eske, traketxa egiten ari gara, gogoratu. Pixka bat gehiago maiozu honi, pegatzeko bestela alde egingo digu, traketxonen hankek, utziko gaituzte hortxe. Eta beste hanka hemen, pentsa. Begira. Hau denez, bai, mugimenduan ibiliko den uaren zatia, eta traketxa dugunez, ala nola leku batetik bestera mugituko zaizkio hankak. Ikusi dugun bezala, ez da, orain gainea igual atzera eroriko da, ze pixua ere hartu dugu berak, Ikusi, erabat, traketx dabil gure ua. Bueno, honi erakutsi beharko diogu, Bai. Zea, zuzenago ibiltzen edo, Alako zorabiatuta historion bat, bai, asmatu beharko dugu. Bueno, orain jarraituko dugu gu izki gehiago osatzen jarraituko dugu, eta zuek bitartean jarraian agertuko den material guztia apuntatu ezazue, horrelako txontxongilloak egin nahi bali madituzue. Lagunok, dagoeneko apuntatuko zenuten behar dezuen materiala, txontxongillo hauek egiteko behar duzuen materiala, eta ziur baten bat edo beste egin duzuela baita ere. Seguro. Guk hemen jarraitzen dugu, zorabiatuarekin, hemen txedabil atzera eta aurrera ezin tente jarri. Traketxa denez, ikusten duzue, hau da egiten duen mugimendua, eta ezin tente jarri. Guk esaten diogu, tira, jarri zaitez tente, baina... Ez daki, traketxa delako. Hori da. Bueno, eta horregatik, gaurkoan materialari buruz hitz egingo dugu, baita ere. Txontxongilloak eraikitzerako orduan, behar ditugun materialari buruz, edo zein garrantzitsua den materiala ondo aukeratzea txontxongillo bat egiterako orduan. Esate baterako, uari mugimendu hau emateko, malgutasun hori behar izan dugu materialean, bai materiala pixka bat gogorragoa balimazen,
ez genuen lortuko, uaren malgutasun hori. Eta horretarako lehen hasieran aipatu dugun xafla hauek erabili ditugu. Ziur gaude zuek ezagutuko dituzuela xafla hauek. Goma eba. Hori da, goma ebazko xaflak dira. Bai, eta xafla hauek dutena da, oraintxe hitz egiten ari ginen hori. Mugimendua errazten dute, gure txontxongiloa biziarazteko, eta horrela espresibidade, bakoitzak duen espresibidadea edo lortzeko. Izan ere, hori oso garrantzitsua da, aurretiaz ondo pentsatzea, zuen txontxongiloak zer nolako mugimendua egin behar duen. Ze materiala aukeratzen baduzue horren baitan, halako mugimendu guztiak egin ahal izango ditu, baino akatsen bat egiten badugu aurre pauso horretan, ez dugu lortuko adibidez, oak halako mugimendu eta espresioa izatea, edo uak halako zorabio eta trakestasuna izatea. Hori da. Bueno, konparatzeko edo ikusteko egin dezakeguna da beste material batekin, esate baterako kartoiarekin probatu dugun, izki hau, bai, ene izkia egin dugu kartoiarekin, baina ikusten duzuen bezala kartoia oso gogorra da, eta ez dugu lortzen ebagomarekin lortu dugun mugimendu hori, ez da? Naiz eta guk agak leku ezberdinetan jarri, ez dugu lortuko gure izkiak espresibidade hori izatea. Noski horregatik berriro diogu. Ondo pentsatu, aurretiaz zuen txontxongiloak zer nolako mugimendu eta espresioa izatea nahi duzuen. Eta horren baitan, ondo aukeratu, horretarako beharrezkoa duzuen materiala. Hori da. Bueno, eta gaurkoan, jolas bat proposatzen dizuegu, etxean lan egiteko. Zergatik ez dituzue lagun taldean zergatik ez zarete biltzen, eta izki ezberdinak sortu, horrela, izki ezberdinetatik zer ateratzen ditugu? Elkartu ezkero. Hitz ezberdinak, lehen esaten genuen bezala, materiala aukeratzea oso garrantzitsua da, baina lan taldean aritzea, are gehiago, izki soil batek lortu ezin duena, izki askok lor baitezakete, adibidez, hitz bat. Hori da, horregatik gaurkoan lan taldean landuko dugu, hitzak sortuz. Bueno, eta nik ezagutzen dut istorio bat, Y-koari, gertatutako istorio bat. Eta badakizue nor kontatzen duen istorio hori, edo nortzuk kontatzen duten istorio hori. Bueno, Nora Jones abeslariak eta Elmo txontxongiloak egindako edo kontatzen diguten istoriotxoa erakutsiko dizuegu orain. Oso ederra da. Ikusi nahi duzue? Bai, begira. Oh, hi, Nora. Hi, Elmo. Whoa. What's the matter, Nora? Well, I was supposed to meet my friend today, the letter of the day, Oh. and he never showed up. What? Nora's friend is the letter of the day? Yes, the letter Y. Oh. I waited till I saw the sun. I don't know why it didn't come. I thought we'd meet and have some fun. I don't know why it didn't come. Oh, poor Nora. Don't know why it didn't come. We had great times, I won't forget. That's good. Spelling words like yarn and yet. But now the Y has gone away. How I yearn for yesterday. I don't know what to do. That's not good. Oh. Do you see what Elmo sees? I can't even spell. I can't even spell you. Not without it. Nora, the letter Y. Oh yeah, the letter Y. We used to spell great words together. We had a lot of fun. We spelled yogurt, Yeah, yodel, that's good, but yarn. Now I can't spell anything. I miss him. Oh boy. Something had to
didn't come. Don't know why it didn't come. I don't know why it didn't come. But Nora, hello. The why did come. He did? Yes. Yoo-hoo! Why? You're here. Yep. Oh, I'm sorry I'm late. Can you forgive me? Yes. Yippee! Hey. Do you think we can all play together now? Why not? Hey, you want to yodel? Sure. Yeah, let's yodel. Yodelay. Yodelay. Yodel. I can't yodel though. I can. Ikusi duzu, June? Y-ari gertatutakoa, pentsa Norak ez zuen ikusten eskerrak elmok ikusi duen, eta azkenean hiruak elkartu diren. Eskerrak, gustatu zaizue historioa, polita ez da, gertatutakoa Y-ari. Bueno, lagunak, gaurko saioaren amaierara iritsi gara, beraz, agur esateko momentua iritsi da. Baina gaur, izki txontxongiloak egiten ikasi dugunez, era berezi batean esango dizuegu agur. Prest zaudete ikusteko? Begira.